Gabon, ongitorriak ez gaude konforme, saio berri ontara. Gaurkoan, Aretxabaletan sortu zen, elegantziaz eta estilotxu datorkigun, taldea dakarkizuegu. Zuekin, Nealtafola.
maitasuna Biogadoz bagaude, esan ezatela zamezek Zupresa zaude, borroka edo maitasuna Biogadoz bagaude, esan ezatela zamezek Zupresa zaude, borroka edo maitasuna Biogadoz bagaude, esan ezatela zamezek Zupresa zaude I feel something strange happening to me. I rush into my room. I'm shut the door. The room is empty, but I went alone no more. For the voice spoke to me, but it was my own. Someone was coming through on the psycho telephone. He say hi, asshole, I'm coming through. Let's start some fun now. Smash up this room. I wanna throw this out the window. Gods and be possessed by Billy Love Kite. Freedom for the telly, followed by the phone. Then we cover what that was fire from the signature phone. The bat, I'm a cold. Let the bat overflow. The ball plane hit the pavement. Then cross below. I wanna throw this out the window. Gods and people satisfied. Satisfied. I wanna throw this out the window. Cause I have been satisfied. Spinning off gate road. Spinning off gate road.
Speed of great moon. Speed of great moon. Gure irautza pertsonalera ongi etorri. Gaur zure kateaz oziokan udalari zua. Zenbat urte historio berdinaz guazen behingoz. Gabon, ongi etorriak, ez gaude konforme, saio berri hontara, eta gaurkoan Aretxabaletatik datorren talde bat entzun dugu, Nealtafola, izenekoa, Gabon zuei. Gabon. Opa, Gabon. Iepai. Haupa, aurkeztu itzazue, zuen buruak, nortzu zarete? Dinase Carlos, gitarra jolia. Neu Ander, baterista jolie. Eta ni Gorka, basu jolea. Denak Aretxabaletakoak, ez da? Ez, neu arrasatekoe. Banekien, Beti hanka sartzen dut eta beti bada norbait, ez dena esaten dudan tokikoa. Noiz sortzen da Nealtafola taldea? Hasi ginen 2005 urtean gutxi gora bera, beste formazio batek, bateri jolia beste bazan, Aretxabaletako beste bat, Gorka. Eta hortze sortu ginen lokalien ordu esartzen, 2008 urtean gero grabau gauen iraultza diskua, gure lehengo lana, eta 2009an urte esan, eta ginen martxan 2013 arte, gutxi gora bera. Bueno, zu sartu zinen 2011 urtean, espana boker. Eta gero 2013 urtean geldiun etxo bat ingaben. 2013 urtean. 2013 urtean. Bai, eta hasierako garai hortan, kointzidituzun izan zela Barduliaren eta historia hori, non talde pilatera ziren, kontzertu asko zeuden, eta zuei pixkat barnean harrapatu zintuen, eta pila bat jotzen zenuten, ez da? Bai, egisa Barduliako urte horreik oso betian harrapau itxula, eta bai, ja ordurako basaukogun kontzertuta joteko joeria, musika oso salia egitzen,
eta horrek, esplosio horrek harrapozuzkun bertan, eta urte oso onak izen ziren guretako, taldia hor sortu zen, eta hor ibiligitzen, Aruzko eta Onuzko, eta bai, izan, urte oso onak izen ziela, bai, oroitzapen hona dauzkagulako, eta baita lagun asko ezagutu gitxulako, eta kontzertu pilo bat, talde pilo bat sortu ziren, eta bai, musika, horre Euskal Herria izan boom bat, kristona. Eta bueno, hasierako buma izan zen pixkat Gipuzkoa barnekaldean edo, eta zuek gehien bat jotzen zuen Gipuzkoako barnekalde eta mendebalde hortan, edo baita ere irtetzen zineten ezakit beste tokietara? Hombre, nuztok eixenak hortik izango zira, gero mugitzen ginen Bizkaia eta gertu zauzko benzonetatik eta geixen bat. Bizkaira eta egisa da, normalian inguru horre, barduliako inguru hortan, ez? Zauen nukleo oso potente bat hor, egiz esan. Bai, egia zan, publikoa pila bat batzela ere? Bai. Eta baziren autoekoiztutako festival asko, eta holakoak? Bai, festivalak, seiua, fanziniak, eta neko movimentu zauen. Paperezko fanzineak? Bai. Non daude? Benetakoak, ez dakin, kajoiren batzutan egongo dio. Baten bat gelditzen da? Bai, baten batzuk, ni azken aldixan holan elduja baten bat hola, baina garai baten hori puskerra zan, ez? Odolkitz eta bando punk. Hori, bando punk, hori. Puskarra zan zigilua. Zigilua, isa, bai. Bai, barregarria zen bando punk, Eta odolkitz eta oso barregarria zen, bai. Humorea bat zen hor sartua. Bai. Bueno, Barduliako historia hortan zeundeten, baino zuek talde bezala ikutxu berezi bat zenuten, diferentzia marka bat edo, eta nondik dator edo zuen diferentzia hori edo marka hori berezkoa? Bestak beti esan izen duzku, ez da, berako toketxo bat iluntxua bat, musika mota asko mama ditugu beti, da nik uste dela buelta asko muntza bela beti abestixei, eta batzuetan faten gare... Bai, gero tono menorrak bai, beti esaten da, gure oso erakusle diela, gitarra garbixak... Hirukote bat gare bai, eta jolazten du asko harmoniakin, eta... Bai, zen hori, hasieratik, zen adibidez gaur jo duzuen putakumea, kantua, horrek bere intro luze, berezi horrekin joaten da olako garapen bat egiten edo, osea, hasieratik ari zineten abesti bueltaka, ez da? Bai. Denbora asko zaukon lokalean sartuta goteko eta jartzen gitzen eta buelta eta buelta kantuei eta gisa esan duzkula bain maio isautan, pasatzen gitzela de intro larreiko luziak eta larreiko hori, baina bueno, bai zen da gure, pum, Beti zako bela beldurra ahotsak, beti beldurra mutuzkun eta beti landu ditugu pilo bat musikia. Ritmo banak eta bai, eta... Bueno, ondo, bai. Eta letrakin be bai, azkenean bada vuelta pilo bat eta hori, igual letra bat eitzen gauen, aldatzen gabitzen denpora dana eta bai. Nondik dator izen hori? Zer da izen hori? Bueno, beitu. Izena atara gauen, gaina kortan Txabaltako Euskal Alkartian izen zen ordenaz, ondion interneta, ezauen, orduna... Udaletxe zarrera, fangina urte bizarra. Azten zabien holan hori, porque lehen enziklopedietatik itzen gitxun landanak, odakitzu zuek, eta hori, interneten bila zigitzen, izen bat bere zisa, ez dakize, eta topagoan gaeliko iztegi bat, eta anagertezan nealta fola, asaltezagela basela nealtazan lainoa eta fola odola, eta aspaldiko herri aldietan eta zeltak esatezabiela lainoa gorrixa jartzen bazien, laino odoltsua jartzen bazien, zehose txarra satorrela herrira, como una invocación de matanza, erolako zerbait zan. Sarraskia. Sarraski dei bat, bezala hori da. Orduan, hori, laino gorrixak lotzen zituzten horrekin. Eta hortik dator nealta fola, esa era hori, edo nahi hori, edo, bueno... Kostazan bere gunean izena barneratzea, han estenan eta, Inok ez dagoen piletan, hostia... Nik usto txarto idatzitxako, karteletan eta txarto agertuan, gehien agertuan, txarto idatzitxak gehien agertuan taldia izango garela, porque, bai, ero Natalia Folla, ero, horrez pilo bat... Nealta, ele batekin, bai, beti... Bai...
Kostausan kuajetia. Natalia Folla jarri dute. Ero nealta folla, ero olako horre, bai. Bai, zen, bi L horiek nealtarenak joko ematen dute, ez da? Hori da, nahazteko batez. Bai. Eta, beno, gero 2013 urtean esan zu uzten duzuela. Hori da. Inguruak, publikoak edo eskatzen zuen nealta fola gehiago nahi zuela, ez da? Bai, egisa, asko galdetu izen duzkula, bueltatzeko ez dakize, eta lan batzuk, basauzkogun hor kantu batzuk, aterata, letra batzuk, eta nik uste dut azken diska ingauena bebai datorrez, hori, hor, moraintok esan zaba moruan, kajoi baten gordeta zazen kantu horreik, berrartu, eta apur bat, forma aldetik aldatu apur bat, letrak berriro beste vuelta bat eman, eta sekaro garaiak aldatu die, garai hortan modu baten ikuste oso, oin, ez dakit, letra horrek igual ez dagoen kajetan horren beste gaur egungo egoeran, eta hori. Eta noiz hasi zineten berriz ere? Noiz elkartu zineten? Noria. Josun omenaldirako junto gitzen barriro, da... 2021 izenik, 2021. Hasiera baten, euki ginen asmoa bultatzeko marak taberna utzi bizabenean kiskor, eta justo pandemia etorri izan, eta geratu ginen berriz. Eta hori gero zoritzarrez lagun bat hil zan, eta bere omenezko kontzertu bat inbizan, eta berriz jarri ginen lanien, eta ja arranko gauen. Eta horrela, hasi ginen kontzertu batzuk emuten, eta desirugan baitza, kantu berri batzuk eta itxia, eta zerbait berria ataratzea, egon biharren bizitzen. Espinilla sokon klautaz, disko sarra, sartu ditzen oso gutxen zaio eta estudixuan, eta zan, beste zerbait grabatu da, ganoraz, furak kuriosua oina, eta hori zen arrazoi bat. Diska hortan, kantu zarrak edo kantu berriak daude? Base asko, aspaldinako basiak dira, baina gauza asko aldatuta baitza, bai letra aldetik eta bai musika aldetik. Basiak eta bai hartuta, topa honitxunik ordena horian hauskene proiektu batzu zaharrak eta hori eta bai, geixenak, ez? Bai, eta adibidez dau bat, garai hortan ja kontzertutan joten gauen, ez? Hau sarraski deia dana hori. Jantxo txuria, bai. Jantxo txuria bolbe, bai. Jantxo txuria. Horrebiak die geratu dienako geixen. Bai, ez, jendiak esautez itxula, apur bat, eta bai. Bai, zen diskoan ikusten dira landuak direla, baina jarritzen dutela nealta folaren hildoa. Baina landuago edo bai itzen aldetik, bai musikalki? Bai, eta... Bai, gisa esan, nik ez dakiz egati dan, ez dakit, baina bai jendiak esate euskula, edozein kantu berritxo, eta eske da nealta, dauko el toque. Ez dakit, igual, gaina, arrasatetik oso gertu bizitzen gare, eta arrasaten, talde asko daz, jarraitzen da biela, hori, apur bat norabide berdina, eta beti izatez uzkun, eske jantzutozu intro bat, entzutozu hori, gitarreo bat, eta ja, hori, garbixak izateakoan gitarra, tono menorrak, ez dakize, gure oso, bai. Bai, adibidez, zu, Carlote, gitarran lan haundia egiten duzu zure talde guztietan, eta nabari da zure estiloa edo, zer, gitarrakin zaude beti? Beti zen gare saliak, bai naltakin hasi ginen pixkat, bajua, bajo bat ondo kurrauta baitza, baina gero beti bakoitza beraldetik fateko pixkat. Enbiarrian betiko, zakit, igual bixa batera familiarri, zati batzutan igual bai, baina beti gustatzen jat harmoniak eta lantzia asko. Eta beti asko jolazten dut efektuekin baitza, bai delay, txoruz pixkat, eta ambientia sortzia, irukote bagar, eta ez dakit, holako estiloko musika asko entzun izen dugu, bai. Eta hori. Bai, beti saiatzen gare apur bat, izen biherrian basiak berdinak, gitarra eta bajuak, pum, berdinak jo, bai aldatzen, ero apur bat hor elkarren arteko joku bat eukitzen, eta hori. Eta, bueno, itzulera, 2021-2022an diskoa, eta gero kontzertuak. Eta nik uste orain pixkat gehiago zabaltzen ari zaretela, leku gehiagotan jotzen, Euskal Herri osoan, kanpora ere, uste joan zaretela, bai, konta idauzu pixkat. Venga, Moreni. A ver, nik uste dut, claro, zelan egon garan 8-9 urte geldi gaztiek ez duzkuela entzun joten, ero ez duzku entzun kontzertutan eta holan orduen, jentiek esauen esauketan asko. Nik uste dut oin bueltau garen nien. Segero ustaldiek grau da binak gure bersinuek eta igual, jo duzu talde honen bersinuek eta
Ez, gurie die, baina sarra die. Bueltatik, lehenengo urtia oso fuerte hartu gauen, eta kontzertu pilo bat eman zitsugun, gero faktura pasazuzkun apur bape bai, eta erabaki gauen ritmoa jati apurtxoaz, hori. Egotetik hor apur bat taldia lo esan leike, eta berriz aktibatzera, derrepente hori, dei pilo bat jasotzen hasi ginen, kontzertu pilo baterako hori, eta hori, hasiera baten goguak inbolta hogitzen, hasitzen kontzertuak hartzen, baina, ostra, ikusten gauen, desgazta hondixa, eta gero, hori, azken aldixan, erabaki hartu dugu bai, lehen, hori, osein kontzertu hartzen gauen, igual jakun ze taldekin, karo, juten gitzen ez dakiz herritako, usotako jaixetara, eta hori, DJ bat, eta berbenia, eta gero zuek. Eta, esan, ez duzku, aukeratu bider, inbierbau kontzertuak, bintzat, aukeratu ingoitzugu, eta esango, eta ez diruagatik, bai jotia guztoko hauko taldiekin, ero apur bat, zerbait esate duzkun, kontzertuak, ero... Iparraldean ere, egontzarete, pare bat aldiz, edo? Badaude olako muga mentalak edo pasatzeko zaiak direnak, ez? Bai, eta muga mentala baino, iparralden, gure hasi ginen garai hortan ez gaun, eta esaten gotzut, lehen galdetu gaizu, asko mugitzen ginen, baina eske nik uste dut, o algorta ingurutik hor deitzen zuzkun, baina ez, bestela... Igual elorrixo aldera. Elorrixo aldera. Hori da, baina igual Gasteiz, Iruña, ez da gize, egon die lekuak, ez gaula horti mobiru. Eta iparralde be, bertan dauko, eta... Bai, eta adibidez, hori, aurreko baten joauen Saran, Frantzian ingauen bi kontzertu, Burdeos, Paris, eta esan bueltan azkeneko kontzertua Euskal Herrian lotzeko aukeri daukogun, eta bertan lotu gauen, eta gero Martinek dituzuzkun epaizkatik. Opa Martin. Hori, Opa arientza. Eta superrondo gisa esan, taberna beteta gontzan, kriston girua gontzan, eta esan gauen, ostra, Euskal Herria da, beti parralden familia daukola holan lasaitxua izetia, eta jendiak igual horren beste juerga, holan poteorako ez da horren beste kultura, baina... Baditu bere xokoak, aurkitu behar dira, baina... Aurkitu behar dira, imaginatzeo. Hor da, bai. Zer duzue sare sozialetan edo Bandcamp, Instagram, streamingeko kanal... Bastante paketia gare hortan, ez? Bai, sare sozialak ez... Nahiko utzita dauzko, gola. Baina bestela entzuteko, streamingeko kanaletan, Spotify, YouTubeen eta Bandcampen eta gongo da baita. Instagramien da, bai. Zuzerri goten du, noiz benka da. Bai, igual dago garai bat, mordo bat igoten dagoela, eta beste garai baten, gogua fatekako, eta bastante desastre gare, olako... Bueno, eta gaur eskaini diguzuen kontzertuan, zer eskaini diguzue, o zer nahi zenuten adierazi kontzertu honetan? Ez da gizako bena garbi izan, gure gabela zuzen, nana jarraian eta urtetezana, pixkat, ez? Bai, hori da, eta, kaiak eukitzugu, baina esan dugu, ez, aurrera, kontzertu bat hola da, askotan, hobeto itxen dituzu gauzak, beste batzutan txarrau, eta nealta egisa, inaldotu gula bolo oso ona, ero patata bat kristona, bai. Depende, baina, bai. Esatia baitza sartu duela Peteran eta ez du bebe bizte taldean berzinoa baitza. Aspalditxe jo izen dagoela, kontzertu dantadan, eta gure gan plasmota iztia baitza kantu hori. Eta zuen kantu zar batzuk ere? Baita. Bertxio berri bat egiteko, eta berri bat uste dut, ez? Hori da. Bai, kantu zarrak saukon grauta beste bateri joliakin, eta hain berakin pixkat askartxo hau joten ditugu, eta hori plasmota geratzia, importante. Bueno, eskerrik asko, mi esker, zuen bizitagatik, eta laster arte. Eskerrik asko zuri, eta... Osuei, eta bai, eta kriston lan haitzen zabitze, hemen taldiak ezagutzera ematen, eta jarraitu. Aupazuek. Egurra ematen, venga. Gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gazte, ez gaude konforme, mundu garbigo bat, bizile genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gazte, ez gaude konforme, gazte, ez gaude konforme.